Arratsaldeon ikusle zer modu zongi etorri bertan berri albistegira gaur ekainak 2 hortzirala asteragoa segunok utzizkun albistegiekin. Espainiako auzitegi gorenak erabaki du auzitegi nazionalaren esku uztea Altsasuko auzia. UPNri erantzunez Barkosek esan du Nafarroa ez dela atzean geldituko trenbide sareari dagokienez, baina ez duela edozein preziotan adostuko azpiegitura hori. Espainiak aurkeztutako proposamena asko hobetu daitekela esan du. 2007 eta 2012 arteko ustezko irregulartasunen harira Nafarroako lehendakariak esan du agerian geratu dela dieten auziko gezurra. Bi hautagaien artean dago EAko idazkari nagusi kargurako lehia Peio Urizar eta Maiorga Ramirez. Nafarroako parlamentuan Luis Zarraluki UPNeko legebiltzarkideak esaldi matxista batekin erantzun dio Maria Solana gobernuko bozeramaleari. UPNren inguruko herritar talde batek deituta eta Nafarroako gobernuak ikurren legeak kendu izanaren kontra Nafarroako banderaren aldeko manifestazioa egingo dute bihar Iruñean. Osasunbideak 215 plaza proposatu ditu lan eskaintza publikorako. Kapitalismotik deskonektatuz Iruñean izanen da alternatiben herria 2018an. Sanferminetako entzierroen esia jartzen hasi dire Iruñean. Albisteekin hasteko Espainiako auzitegi gorenak erabaki du auzitegi nazionalaren esku uztea Altsasuko auzia. Erabakiaren berri izan eta gutxira manifestaziora deitu zuten Altsasun bertan, baina Espainiako gobernu ordezkaritzak debekatu zuten. Debekatu arren protesta egin zuten bertan. Espainiako auzitegi gorenak erabaki du auzitegi nazionalaren eskuetan uztea Altsasuko auzia. Eskumen gatazka zegoen Nafarroako probintzia auzitegiaren eta auzitegi nazionalaren artean. Gorenak azkenean bigarrenaren alde egin du. Eztabaidaren muinean zegoen ea iazko urriaren 15ean Altsasuko taberna batean izandako liskarra terrorismo delitua den edo ez. Gorenaren arabera, prozeduraren une honetan ezin daiteke ziurtatu terrorismo delituaren zantzurik ez dagoela eta prozeduraren amaieran ondorioa beste bat izan daitekela onartu arren aldaketarik ez egite erabaki du. Alta, instrukzio faseai amaitutzat eman daiteke eta justu hasieratik kasua terrorismoarekin lotu duen epaitegiaren eskuetan utzi du auzia. Hartara, epaiketa Madrilen egingo da. Atzo Gorenaren bigarren aretoak aztertu zuen gaia, epaimaia Miguel Colmenero, Francisco Monterde eta Juan Ramón Verdugo magistratuek osatzen dute eta erabakia hartzean fiskalak aurretik egindako eskaera aintzat hartu zuten. Urriaren 15ean, Altsasun izandako liskarrak oi hartzu mediatiko handia hartu zuen, hasieran Iruñeko 3. instrukzio epaitegiak hartu zuen kasua, baina Covite, biktimen elkarteak salaketa jarri ostean, auzitegi nazionala sartu zen tartean. Iruñeko epaitegia inibitu eta geroztik Carmen Lamela auzitegi nazionaleko epaiak hartu da auzia. Haren tesia izan da istiluak zigorkodeko 573. artikuluan jasotako terrorismo delitu direla eta akusazio horrenpean 8 gazte daude auzipetuta egun. Era berean, azaroaren 14tik 3 gazte Altsasuar Soto del Realgo espetxean daude eta auzitegi nazionalak ez du aintzat hartu defentsaren aske uzteko eskaera. Lamelak terrorismo delituaren akusazio hori behar zuen instrukzioa bere gain hartzeko, gazteok bestela Iruñan ikertuak eta epaituak izango zirelako. Horregatik, defentsak inhibizioaren aurkako helegiteak jarri zituen eta ezustean martxoaren 14an probintzia auzitegiak arrazoia eman zien. Probintzia auzitegiaren arabera ez dago delitu larririk eta ondorioz Nafarroan ikertu eta epaitu behar da auzia. Dena den, ezken erabakia Gorenak izan du eta argen nahiago izan du auzitegi nazionalak irekitako bidea ez urratu. Autoan esan du badaudela zantzuak terrorismotzat jotzeko. Hartara, Gorenaren arabera, aukera hori zabalik dagoen bitartean auzitegi nazionalaren eskuetan dago kasua. Naiz eta inplizituki onartu azken ondorioa beste bat izan daitekela. Terrorismo zantzua badagoela esan da Lamelaren tetxarekin bat egin du Gorenak edo bederen ez du auzitan jarri.
Autoaren berri izan eta gutxira altsasu manifestaziora deitu zuten, baina Espainiako gobernu ordezkaritzak debekatu zuen. 7etan batzarra egin zuten herrian eta debekuak debeku, 8etan manifestazio jendetsu egin zen herrian. Altsasuko herriak egoera gogor gaitzetsi zuen beste behin eta gazteei jakinarazi zieten ez zituztela bakarrik utziko. EH Bilduk eta Geroa Baik salatu dute erabakia neurri gabekeria juridikoa dela, bestalde sortu dio, beste behin ere aski dela eta elkartasuna adierazi die gazteei. UPN-eri erantzunez, Barkosek esan du Nafarroa ez dela atzean geldituko trenbide sareari dagokionez, baina ez duela edozein preziotan adostuko azpiegitura hori. Espainiak aurkeztutako proposamena asko hobetu daitekela esan du Barkosek. Manu Ayerdi garapen ekonomikorako presidenteordeak esan du hitzarmenaren borradorearen aurrean arduratsu jokatuko dutela, dokumentua zuhurtzi handiz aztertuko dutela, dokumentu zorrotz bat osatu eta laukoarekin adostasunera iritsi ahal izateko. Kontuan hartuta azpiegitura horrek duen garrantzia, hartu beharreko denbora guztia hartuko duela esan du Ayerdi. Ia ze asmo duen gobernuak Nafarroari garapena ekartzeko galdegin dio UPNek Uxue Barkosi. Abiadura handiko trena ezinbestekoa dela uste du Javier Espartzak. Nafarroa ez dela atzean geldituko ziurtatu dio Barkosek, baina ez du edozein preziotan adostuko trenbide sarea eraikitzea. Espainiak aurkeztutako plan borradorea hobetu daitekela esan du. Finantzazioari dagokionez hobetu daitekela ere ziurtatu du Barkosek. UPN gogorarazi dio Barkosi talde regionalistari esker izanen duela abiadura handiko trena Nafarroak. UPNek negoziatu berri duelako Espainiako PPrekin. Barkosek ordea galdera luzatu dio Espartzari esanez egindako akordio hori ez ote duten egin Nafarroako gobernua babesten duten 4 alderdiak kaltetu nahian. Uxue Barkosekin jarraituz 2007 eta 2012 arteko ustezko irregulartasunen harira lehendakariak esan du agerian geratu dela dieten auziko gezurra. Konfiantza osoa agertu du justizian Nafarroako lehendakari Uxue Barkosek eta dieten ustezko iruzurra gezurra dela ziurtatu du. Iruñeko zinegotzi eta Espainiako Kongresuko diputatu izanik Madrilen zela Iruñan egindako bilerengatik 208.000 euro kobratu izana leporatzen dio Barkosi Justitia et Veritas elkarteak. Salaketa jarri duen elkarteak argudiatu du Iruñeko udalak garaia hartan zuen sistemaz baliatu zela Barkos dieta kobratu izateko. 2013an sistema aldatu bazuten ere, ordura arte nahikoa zen zinegotzea sinatutako dokumentua aurkeztea. Geroa Baik ukatu egin zuen hori eta ohartarazi zuen ikertzen hasita sistema osoa ikertu beharko litzatekela. Zehazki, Yolanda Barcina eta Enrique Maia Iruñeko alkate ohiak hartutako erabakiak. UPNeko presidente Javier Espartzak ere hitz egin du gaiaz. Auzi horrekin arduraz jokatu dutela nabarmendu du. Hala ere, Espartzak adierazi du ez dela berri ona kontu auzitegian Nafarroako lehendakaria ikertzea, Nafarroaren irudiari kalte egiten diolako. Asteburu honetan egingo du Kongresua Eusko Alkartasunak eta 2 hautagaien artean dago idazkari nagusi kargurako lehia, Mayorga Ramirez parlamentaria eta Pello Urizar. Ean Pello Urizar eta Mayorga Ramirez idazkari gai nagusien hildoek oraindik ez dute alderdiaren kongresuari begira desadostasun nagusia eragin duen zuzenketa negoziatu eta biltzarra biharrasiko dute. EH Bilduren egiturak eta berrian 4 alderdien egungo kuoten araberako baldintzak ez badira betetzen eta koalizioak alderdi berri baten gisako egitura hartzen badu, Iruñeko batzarraren zuzenketa batek proposatu du ea esartzea EH Bildu erakundean eta harremana segitzeko hauteskunde koalizio egitea proposatzea koalizioko eragilei. Urizarren taldeak baztertu egin du ea esartzea EH Bilduren egituran eta ikuspuntu hori eta bestelako batzuk jasoz zeinbait proposamen helarazi die kritikoei. Ramirezen eta Alkartasuna 2017 plataformak eren egun ohar baten bidez zioen ez duela aurreikusten Iruñeko batzarraren zuzenketa horretan planteatu den egoera, baina hildo ofizialak uste du horrek ez duela esan nahi baztertu egiten duenik. Bihar Kongresuko lehen egunean, EAko zuzendaritzak prestaturiko txosten politikoa eta estatutuak eta tokiko batzarrek aurkeztutako zuzenketak izango dituzte hizpide. Konpromisarioek erdibideko akordioak lortzeko aukera izango dute, bestela zuzenketa bakoitza bozkatuko dute. Igandeko saioan txosten politikoa eta estatutuak bozkatuko dituzte, onartutako zuzenketekin, eta zuzendaritzako aurkeztu diren 2 zerrendak ere bai. Urizarrek azaldu du, astakeria bat litzatekela EH Bildutik ateratzea gero koaligatzeko balitz ere.
2009an Polo Subiranista eratzeko egindako apustuaren kontrako norabidean joatea litzateke. EH Bilduren sortzailea da EA eta EH Bildu EA ere bada. Ramirezek adierazi du sintesirako aukera bat badela oraindik, baina berriro deitoratu du EAko zuzendaritzak afiliatuekin eztabaidatu gabe hartu dituela EH Bilduren egituraketari buruzko erabakiak. Ildo ofizialak beti esan du EAko batzar nazionalean hartu izan direla erabakiak. Urizar egungo idazkari nagusiak dio berak ere espero duela akordio bat erdiestea, baina zehaztu du horrek ildo politikoari buruzkoa izan behar duela eta gero legokela zerrenda bakarra osatzeko aukera. Aurrera jarraituko dugu albisteekin, Nafarroako Parlamentuan Luis Zarraluki UPNeko legebiltzarkideak esaldi matxista batekin erantzun dio Maria Solana Nafarroako gobernuko bozeramaileari. Luis Zarraluki UPNeko legebiltzarkideak hau bete hortzuzi ditu Nafarroako legebiltzarreko ordezkariezko eztabaidan hitza hartzerakoan Maria Solana gobernuko bozeramaileari hautsa esan zion. Izugarri gustatzen zait zurekin hitz egitea baita nolakoa zanen ere eta polita zarela ere esango nuke ez dut arazorik alde horretatik. Lauko gobernuak testu basatu legebiltzarren instituzioak Zarraluki gaitzetsi dezan. Geroa bai EH Bildu Podemos eta Izquierda Ezkerrak aurkeztutako testua datorren astean eztabaidatu eta bozkatuko dute, pero a su vez estamos viendo que el porcentaje de vivienda protegida a lo largo de estos 3 últimos años ha descendido desde 406 en total en 2014 a 339 en el 15 Zarralukiren esaldia legebiltzarkideak barkamen eskatu du, ez zela esaldi egokia izan esanez. Gaztedia planari buruz galdeketa bat egin zion Zarraluki Solanari eta hark emandako erantzunaren ostean berriz hitza hartu duenean esan dio esaldi machista hori UPNren inguruko herritar talde batek deituta eta Nafarroako gobernuak ikurren legea kendu izanaren kontra Nafarroako banderaren aldeko manifestazioa egingo dute bihar arratsaldeko 6 Iruñan. Defendamos la bandera de Navarra gurea defenda dezagun leloarekin egingo duten manifestazioaren deiarekin bat egin dute besteak beste UPN, PP, PSN, Vox, UPyD, Falange eta Komunión Tradicionalista Carlista alderdiek. Laburra izanen da Nafarroko banderaren defentsan antolatutako larunbateko manifestazioa Real Madrilen finale ikusteko $12 Ricardo Gelbentzuren hitzetan horrez gainera Nafarroko bandera ez beste deus ez eramateko deialdia zabaldu du. Nafarroko gobernuak ikurren legeak kendu izanaren kontra daudela ere ziurtatu du eta hori dela eta Nafarroako banderaren aldeko manifestazio egingo dutela ziurtatu du. Banderadenavarra.org webguneko kudeatzaileek hainbat irudi zabaldu dituzte sare sozialetan manifestaziora dei egiteko tartean Nafarroko bandera duen aterki bat euritanten forman erortzen diren ikurrinez babesteko. Nafarroako banderaren historia gogora ekartzeko bertzalde bideo bat atera du Navarraldek. Bideoan argi gelditzen da urteetan ukatu duen bandera defendatuko duela larunbatean Nafarroako eskuinak. Osasunbideak bertzalde 215 lanpostu proposatu ditu lan eskaintza publikorako. Osasunbideak bai sektorialean egindako proposamena da lan eskaintza publikoan 215 plaza sartu ditu. Lehen proposamena da mahai gainean jarritakoa eta oraindik sindikatuek aztertu eta aportazioak egin beharko dituzte. Nafarroako gobernuak igorrei duen oharrean dio lan eskaintza publiko honek jasotzen dituela eskaintzen aldiren plazen 100%, kontuan hartuta Espainiak jartzen dituen mugak erreposizio tasa dela eta. CD eta ED mailako postuak dira 215 plaza horietan eskainiko dituztenak gehienak 170, erizainen laguntzaile kontratatzeko litzateke. 10 postu erizainentzat horietatik 6 bereziki buruko gaitzetako espezialitaterako. Laborategian aritzeko teknikari espezializatuentzat 15 plaza, 4 plaza dokumentazio sanitarioa arduratzeko teknikarientzat, beste 4 anatomia patologikoan espezialistetzat, eta beste 4 farmaziaren laguntzaientzako plazak lirateke. Ez da lan eskaintza publiko bakarra izanen osasunbidean, oharren jaso dute beste bat deitzeko asmoa dagoela Espainiak aurrekontu legea onartzen duelarik. Eta kapitalismotik deskonektatu Iruñan izanen da alternatiben herria 2018an. Baionan antolatu zuten Euskal Herriko lehen alternatiben herria eta Bilbon izan zen urrena, orain bi urte, Euskal Herriko eskubide sozialen kartaren eskutik. 2018an Iruñaren txanda izanen da, erakusketak, hitzaldiak, tailerrak, batzarrak eta bar guztia 3 helbururen bueltan. Martxan dauden alternatibak edatzea, eredu ekonomiko eta sozial berri bat eraikitzeko,
mobilizazioaren eta gizarte aktibatzearen beharra azpimarratzea trantsizio soziala eta ekologikoa gauzatzeko eta sareak sortu eta aliantzak egin eta indartzea alternatiben herria ospatu eta gero elkarrekin lanean jarraitzeko. Atzo osteguna egin zuten aurkezpena eragile sozialek eta Elala eta Estela sindikatuek eta Kraken. Gauzak horrela auzolanean antolatzeko deialdia zabaldu dute, bilera ireki egingo dute urriaren 11an Kondestable jauregian. Eta albistekin bukatzeko Sanferminetako entzierroen esia jartzen hasi dira Iruñan. Azken 26 urtetan bezala, Aldaz Anaiak Arosteiko langilek Sanferminetarako entzierroen esia jartzen hasi dira Iruñan. Ostegun honetan 5 pertsona aritu dira lanean eta Santo Domingoko eskortetatik Gaseko eskortarantz joango dira pixkanaka. Iruñeko udalako har baten bidez jakinarazi duenek esi guztiaren instalazioarekin hasi aurretik garbitzaileek 848 metroko ibilbidea garbitu behar dute egurrezko zutuen bakoitza dagokion tokian sartu ahal izateko. Arosteiko langileek astelehenean hasi ziren lan antolatzen izan ere, guztira 2700 oltzar eta 4008 egur falka jarriko dituzte herritarren segurtasuna bermatzeko. Pieza bakoitza banaka aztertzen dute eta urtero 2 inguru aldatu beharra dago. Denbora igaro ala materiala kaltetu egiten baita. Gaurtik hasita datorren uztailaren 6 arte esia osatzen duten pieza guztia banaka jarriko dituzte eta puzle baten antzera osatuko dute. Egur falka bakoitzak zenbaki eta letra bat dauka eta urtero toki beran jartzen dute. Entzierrotako ibilbideaz gain, neurri ezberdineko 70 ate inguru jartzen dituzte. Segurtasun neurriak direla eta toki batzuetan esia arineketan jarri eta kendu beharra dago, batik bat ambulantziak eta makina garbitzaileak sartu ahal izateko, baina aldi berean zezenak sartzea eragozten dute. Esiaren muntaketa lanak ostegun honetan hasi diren arren, datorren uztailaren 6 arte ez dute amaituko ibilbide osoaren instalazioa. Udaltzaingoak unean uneko informazio emango die kaltetutako bizilagunei. Ekainak 2 gaur, hortzirala, goazen albisten errepasoa egitera titularrekin. Espainiako auzitegi gorenak erabaki du auzitegi nazionalaren esku uztea Altsasuko auzia. UPNri erantzunez Barkosek esan du Nafarroa ez dela atzean geldituko trenbide sareari dagokionez, baina ez duela edozein preziotan adostuko azpiegitura hori. Espainiak aurkeztutako proposamena asko hobetu daitekela esan du. 2007 eta 2012 arteko ustezko irregulartasunen harira Nafarroako lehendakariak esan du agerian geratu dela dieten auziko gezurra. 2 hautagaien artean dago EAko idazkari nagusi kargurako lehia Peio Urizar eta Maiorga Ramirez. Nafarroako parlamentuan Luis Zarraluki UPNeko legebiltzarkideak esaldi matxista batekin erantzun dio Maria Solana gobernuko bozeramaleari. UPNren inguruko herritar talde batek deituta eta Nafarroako gobernuak ikurren legeak kendu izanaren kontra Nafarroako banderaren aldeko manifestazioa egingo dute bihar Iruñan. Osasunbideak 215 plaza proposatu ditu lan eskaintza publikorako. Kapitalismotik deskonektatuz Iruñean izanen da alternatiben herria 2018an. Sanferminetako entzierroen esia jartzen hasi dire Iruñan. Eta hoxe izan da dena gaurkoz, mi eskertzen arretagatik eta asteburu ona izan. Astelehenan itzuliko gara betiko orduan, arratsaldeko 3:00 antzinera. Aio! Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara.
sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Ez egin paso organikoaz. Bereizi eta birziklatu gai organikoen hondakinak. Hau ez da zaborra. Biziak baizik. Ongarria eta energia baizik. Gai organikoen hondakinak birziklatuz, energia aurrezten dugu eta ongarri kimikoen erabilera gutxitzen duzu. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.